lehenik egan behar da, nahitara eman dugula izenburu provokatzaile bat, lagundu, nire auja nerabea da, eta ez da gehiago euskarazari, hori nahitara eman dugu, jendeari atentzio pixkat pizteko eta zirikatzaile ere izaiteko. Gero, hitzaldia berez 3 partetan garatzen dugu. Lehen zatian aztertzen dugu nerabeari garapen mailan eta bereziki hizkuntza mailan gertatzen zaiona. Bigarren zatian gehiago aztertzen dugu helduok eta bereziki gurasoek kondatzen dieguna nerabeei eta zer harreman ere lotzen dugun gure artean. Eta gero bukatzeko lotura bat egiten dugu pixkat zabalago hizkuntza eta hizkuntza komunitatearen arteko lotura eginez, bakoitzak bere tokia aurki dezan hor.